Konpostajea egiteko prozesua, erraza da, benetan. Ze zuk hartzen duzu, etxeko daukazun organikoa den guztia, erresto guztiak, botatzen dituzu, gero belarra mosten baldin baduzue, hola hemen herrietan eta botatzen duzu, gero nahastu eta estrukturatea botatzen duzu ere, baina berak egiten du bakarrik prozesu osoa. Orduan, erraza da bai. Konpostaje prozesuaren emaitzak segituan ikusten dira. Batez ere, ongi aireztatzen badugu, oxigenatzen baldin badugu ongi, zer gertatzen da, degradazioa ikusten dela segituan. Hau da, onddoek eta bakterioek eta beste izaki bizidunek segituan sortzen dute bota dugun horren itxura aldaketa. Nire ustez, konpostagailua bada kubo magikoa bezala. Ze ez duk, botatzen duzu, organikoa daukazun guztia, botatzen duzu, eta beti sartzen da.